Igandean, ekainak 9, jakina den bezala, Europako hauteskundeak eginen dira, orain Errepublikak koalizioko hautagai Berriozarko seme, Fernando Barrena, egunon? Egunon. Europa oso urrun ikusten duen Berriozarko herritar horri, zer esanen zenioke? Nola salduko zenioko Europar hauteskundeak direla urrengo igandean eta oso garrantzitsuak direla? Ba, esango nioke bi gauza. Lehenik eta behin, bere egunerokoan eragina duten gauza gehienak, erabaki gehienak, Bruselan hartzen direla, eta beraz, ez dukala zentzurik pentsatzea hemen egiten den politikan posizio bat eduki behar dela, eta gero inibitzea politika europarretan, ez? Pakete berean doazelako. Eta gero, bigarrenik esango nioke, oso testu inguru berezian gaudela, non derrigorrezkoa den ezkerreko planteamendu batetik, planteamendu horrerakoi batetik, ultra eskuinari egalak moztea, politika hoiek ahalik eta baztertzaileak, baztertzaileenak izatea dutelako helburu, eskubideak moztea, eta gehien bat eskubide hoien berma behar duten pertsona eta herritarrei, ez? Langileei, emakumezkoei, LGTBIko zera LGTBI komunitateko kidei, eta bar, eta bar, eta beraz horrelako arriskuen aurrean etxean geratzea ez dela soluzioa. Orain Errepublikak RC, BNG eta Aramez alderdiekin batera aurkeztuko da EH Bildu zure koalizioa. Azken hauteskundeetako goranzko joerari eustea espero duzue? Bai, bueno, ba, errealistak izanik, BNG eta Euskal Herria Bildu gorako joera batean daude, uste dugu Galizian eta Euskal Herrian emaitzak inoizko onenak izango direla. Katalunian ikusiko dugu zer gertatzen den, Eskerra Republikanak azkeneko hauteskundeetan izan zituen emaitzak etzierelako oso onak izan, baina bueno, gu konfidantza dugu Eskerra Republikanaren resilientzian, Katalunian oso ongi errotutako kultura politikoa da, eta uste dugu ondo egingo dutela igandean. Eta gero bestetik, bueno, ba, estatuko leku askotatik deikari zaizkigu, oraingoan Euskal Herria Bilduri bozka emateko zer egin behar den, eta bar, oraingoan esaten digu baietz, posiblea dela, Euskal Herria Bilduri bozka ematea estatuko edonongo txokotan, eta beraz, bueno, estatuko ere, ba, estatuko hainbat ere mutatik, bozka purrustadatxo bat ere, espero dugu egia esan. Aizu eta, are baikorrago, zaudetela uste dut, ego Euskal Herriko lehenengo indarra bihurtu bai, gure buruari ezarri, eta Nafarroan gure buruari ezarri egin diogu erronka hori. Euskal Herria Bildu, bueno, ba, gero eta konexio hobea egiten du herritarren nahiekin, eta nik uste dut gero eta gehiago ordezkatzen duela herri honen gehiengo sozialaren mediana, ez? Interesen mediana, zentzu horretan ba, babesa zabaltzea guztu dugu, lortuko dugula datorren igandean, eta esan bezala helburua jarri dugu ere buruari lau herrialdeetan lehenengo indar politikoa izatea. Bueno, nahiko segurua da zuk legebiltzarrean lortuko duzula zure eserlekua. Bruselan beste 5 urtez egoteko, oso kerezpanago, ez da? 5 dira, bai, legealdi europarrak 5ekoak dira. Eta orain arte, zenbat egin dituzu, zenbat urte? Egin 5 egin ditut. Eurodiputatu bezala ia 4 urte, eta azkeneko urtea, azkeneko urtean errelebo pasa genion Galiziako bloke nazionalistari, beraiekin genuen akordio elektoralaren arabera, beraiek egin berzutelako azkeneko urte hori, baina alare jarraitu dut hango EH Bilduren bulegoa mantentzen, eta lan politiko egiten gehien bat gure talde politikoarekin, parlamentuko talde politikoarekin. Haizu, eserlekuak, ez dakit, 800 gora, asko dira, eta kolore ezberdinak, bueno, zuek bat, bi, hiru lortuko dituzue, non esertzen zarete, ez da? Bestein bat kide baituzue Europan, zein taldetan? Bueno, eurodiputatu bat, Bruselara iristen danean, berak erabaki behar du ze talde parlamentariotan kokatzen duen bere burua. Gure kasuan, Ezker Europarraren talde parlamentarioan gaude, konpartitzen dugu taldea Europako Ezkerreko indar eraldatzaileetako ordezkariekin, 43 izan gara pasaden legealdian, oker ez banago, eta beraz, bueno, elkar laguntzen dugu, ba, ikuspegi oso bat egiten, hain zuzen, parlamentari bakar batentzako oso zaila delako parlamentuan tramitatzen denean gauza guztien gainean egotea, ez? Pentsa hemen parlamentu batean bada, eta hango neurria ikaragarria da, erraldoia da, azteko 705 eurodiputatu izango gara datorren legealdian, eta bueno, ba, horrek suposatzen du lan karga itzela. Askotan hitz egiten da, ez?
Europar Parlamentuan lan gutxi egiten dela, ez direla ikusten parlamentariak, osoko bilkuraretoa erdi utxik egoten dela, eta bar, bueno, nik esan behar dut, hori ez dela egia. Lan asko egiten da, ordu asko egiten da, onartuko nuke eztabaida bat horren produktibitateaz edo rentabilitateaz, baina lana erruz egiten da. Aizu, atea zabalik daukagu eta abioia entzuten ari gara, bai. Egazkin ez joan ez gara, noski, jet pribatu bat edo turista edo nola joaten zara. turista. Nire ohitura da Bilbotik, zera, Berriozarretik Bilbora abiatzea, da, zera, abioiaren bila, batzutan trenez ere joan izan naiz, Parisetik, Parisera abioiez eta Parisetik Bruselara trenez, eta betze bastutan Estrasburgora ere bai trenez, baina hor gabiltza beti, abioia trena eta beti maleta prest. Aizu, eta bataz beste bi aste egoten zara bertan eta gero buelta? Normalean izaten gara hiru astez Bruselan, lanean, parlamentuaren bulegoetan, komisioak, talde bilerak eta bar, eta gero hilean behin aste betez, astelenetik ostegunera, Estrasburgon egiten dira osoko bilkurak, eta beraz parlamentu osoa trasladatzen da Estrasburgora, eta han egiten dira osoko bilkurak. Badakit, nahiko realitatetik kanpo dagoen errealitate bada, baina tratatuek horrela behartzen dute, baina gero eta zentzu gutxiago dauka, horrek daukan kosto itzelagatik, eta bueno, ba, karbono aztarnagatik, adibidez. Beraz, Europar Batasuneko arkitektura politikoa, batetik Bruselan, epizentroa, bestalde batetik Estrasburgen, hilabetean behin, eta gero Luxemburgon, ez da? Luxemburgon dira gehiago justizia auzitegia bertan dago, edo kontu ekonomikoak handaude, oia guretzako gauza guztiak telematikoki egiten dira. Lana egiten da 80% Bruselan, eta gero ba osoko bilkura astean Estrasburgen hilen behin. Bueno, zer dago jokoan hauteskundeotan? Esaidazu, eskuin muturraz hitz egiten da behin, bai. Eta berriro, hori da mamurik handiena? Handienetako bat, bai. Momentu enotan Europak duen etxairik nagusia ultraeskuina delako. Bai, Europako herritarrek, zein herriek, zein baita ere Europak etorkizunean nazioartean izan beharko lukeen proiekzioari dagokionez. Eskuin muturra badator inposatzera eredu bat langileentzat, klase herritarrentzat eta kolektibo ezberdinentzako arrisku handiak eta murrizketa handiak dakartzana. Diskurso belizista bat, bueno, esaten ari zaizkigu, ez? Gerrarako prestatu behar duela bere buru Europak, horrek dakar gastu militarraren handitze nabarmena, NATOk eta Estatu Batuek horrela eskatuta, eta gu beldur gara horrek guztiak ekarriko duela alako murrizketa sozial ikaragarri bat 2008an zor krisiarekin gertatu egin zen bezala, ez? Beraz, nik uste dut arrisku handia dala Europarentzako eta denon bizirauterako azken finean, eta hori bozkaren bidez borrokatu daitekeela igande honetan. Dena den, okerrena, Fernando, etzaizu iruditzen eskuin muturrak bai gora eginen du, gorakada izanen du, baina zuritzen ari dela betiko eskuin tradizionala, ez da? Hori da, baina hain zuzen, von der Leyen andereak aurrekoan esan zuen, prez dagoela ultraeskuinarekin adosteko, baina nik uste dut hori egiten duela, badakielako, gastu militarraren handitzea eta faktura soziala murrizketaren helburua eta hori guztia beraiekin egitea oso errez daukala. Beraz, der Leyen anderea alderdi popularreko kidea da, alderdi popular europarreko kidea da, eta momentu honetan eskuina planteatzen ari da eskuin muturrera begiratu egin behar duela errez eta atzerakoi eta reakzionari horiek aurrera eraman ahal izateko, ez? Hori beldurgarria da, zeren diskurtso horren baitan ere esaten zaigu badagoela ultraeskuin bat ona dena eta beste bat txarra dena, ez? Ultraeskuin ona omen da Errusiaren laguna ez dana eta otan zalea dana, ez? Ultraeskuinan ere denak ez dira berdinak, ez? Orduan jabardura horiek egitea hain zuzen justifikatzeko akordio politikoak egitea, denak badakigunean akordio hoien norabidea zein izango den, nik uste dut ez daukala inongo justifikaziorik. NATO aipatu duzu, Amerikako Estatu Batuak, munduko atlasa zabalduta, Amerikako Estatu Batuak, Errusia goitik, Txina bestalde batetik, Europa itota, ezta? Nortasunan diri gabe. Hori da. Azkeneko urte hauetan asko hitz egiten da autonomia estrategiko europarraz, da kontzeptu bat Macronek asmatu zuena, guk nahiago dugu hitz egin subirautza europarraz, uste dugu Europak subirano izan behar duela
bueno, ba, mundu mailan eusteko botere banaketa desberdin bati eta Europak dituen balore fundatzaileei, Europa soziala, giza eskubideen Europa, anistasuna eta abar, baino hori ez du egiten eta hori egin ezean, hori bilatu ezean, azkenean mantentzen du jarrera bat guztiz estatu batuen interes globalen menpekoa dana, ez? Eta hori hori ez da onargarria, nire ustez ez da diskurtso anti-paramerikar bat eduki behar konturatzeko estatu batuen interes globalak eta europarenak ez direla inondik ere berdinak, guk baitugu beste interes batzuk, beraienak ez direnak, eta zentzu horretan ezin dugu ontzat eman kanpo politika bat hain zuzen estatu batuen interes horiek lehenestea helburu dutenak, ez? Beraz, autonomoak izan gaitezen, soberanoak izan gaitezen, ez bakarrik segurtasunean edo defentsan eta horretan guztian, baizik eta planteamendu giza eskubideen babeserako planteamenduetan, herrien arteko lankidetzarako planteamenduetan eta Europari printzipio horietan oinarritutako proiekzio global bati dagokionean. Europaren subiranotasuna indartu beharra aipatzen duzu behin eta berriro. Ikurriña noiz ikusiko dugu bandera ofizial bezala Bruselan? Bai, bai, nahiko genuke eta hortan gaude. Hauteskunde hauetan, kanpainanetan azpimarratu dugu Euskal Herria Bilduk egiten duela nazio mailako bizio bat eraman Europara. Izan ere, Euskal Herria Bilduren zerrendan Euskal Herria baiko kideak, Ipar Euskal Herriko kideak ere badaude eta gure asmoa izango da hori. Pasaren legealdian ere izan da eta esate baterako Ipar Euskal Herriko gai asko eraman ditut nik neuke parlamentura, ba, basoa euskaraz zela, edo eta mugen itxiera, edo eta beste gauza batzuk. Eta beraz, Euskal Herri osoa buruan izan da, aritu beharran ikusti dut importantea dela estatu bokazioa duen herri bat ordezkatu mementuan. Azpimarratu nahi dut, zeren asko hitz egiten da kanpainan, Euskal Ahotsa batek eta besteak, ez? Nik uste dut Euskal Ahotsa hori behintzat konpartitzeko arazorik ez dugula izan behar. Nik EAJ-ko autetxea zen, eurodiputatu zen Izaskun Bilbaori, hasieratik esan nion, nigan etzuela arerio bat aurkituko Bruselan, ez dut uste gu Bruselan gaudenik EAJ-arekin, ez dut bengo beste indar batekin kompetitzeko, baizik eta gure herriak dituen epe luzeko interesak ez, bultzatzeko, baina baita ere eguneroko beharrei aurre egiteko, han gaudela oso ohikoa izaten da ba, ez dakize normatiba berri atera behar dela eta ardun iristen dela sektore ekonomiko bateko arduradunen bat esatera aizue kontu zonekin zeren ez dakizen bat lanpostu kaltetu ditzazk eta zakizera bezere egitezak ezuen eta horrelako batzuk egin ditugu eta funtzionatu dute eta bueno, lan aman komunak zer ikusia dauka eta baita ere gero gure talde parlamentarietan aurkitzen dugun sostengoa, ez? Beraz, nik uste dut bertan egoteak askorako balio duela eta hortan parte izatea bozkaren bidez merezi duela. Aizu, Europak bere erronka eta arazo nagusien artean immigrazioarena. Bai. Horren inguruan zer da proposatzen duzuena, ezta? Haiek jaso beharko luketen tratua, estatusa, laguntza zemateraino dago babestuta gaur egun, nolabaiteko itunak eginak daude, baina zer, migratzaileak zenbateraino babesten dira? Ba, gu ez gara estatu bat, eta zori txarrez, ez dauzkagu estatu batek dituen eskuduntzak gai hau antolatu alizateko. Euskal Herria, herria izan behar duela sinetxita gaude, ez gara inozoak eta badakigu hau ez dela ateak irekitzea eta nahi duen guztia sartu da bila, hau munduko leku guztietan bezala, inkluso ongi egiten den lekuetan bezala, ordenatu egin behar da, irizpide giza eskubideak oinarrian dituen irizpideak jarraituta, baino gaur-gaurko zindarrean dagoen migrazio eta asilo itunaren edukiak lotxagarriak dira, ez? Berriki onartu egin dira, ultraeskuinari erosi egin zaio markoa, eta onartu egin dira gauza batzuk ikaragarriak direnak. Oraindik ez gara konturatzen ez delako indarrean sartu, baina hemendik urte terdira edo sartuko da indarrean, eta ikusiko dugu nola, ba, esate baterako, ez? Refuxiatuak hartzeko kupoak ezarri egiten zaizki estatuei, derrigorrezkoak omen, baina gero, irtenbidea usten zaie migrariak edo errefuxiatuak hartu nahi izatekotan buruko 20.000 euro ordainduta ez hartzeko.
edota aukera ematen da ere orain legalki hemendik bueno orain ez hemendik eta demora batera onartuko denean ja indarrez egongo denean legalki emango da aukera kanpoko aur ez lagunduak atxilotzeko. Izugarria da, ez? Eta bueno, jarrituko dugu ikusten, ba Europar Batasuneko kanpo mugetan dauden detentzio zentro hoiek guztiak existitzen, hain zuzen, ez delako horri beste modu egokiago batez antolatu, ez? Aizu, eta Europatik nazioartera begira eta bueno, labur nahiko nuke hemendik aurrera zure erantzunak. Gerra bat daukagu Ukrainan eta beste sarraski beliko bat gertatzen ari da Palestinan. Iruditzen zaizu Europa bestalde batera begira dagoela Palestinaren gatazkan bereziki eta gero Ukrainaren kontuari dagokionez gero eta laguntza militar gehiago Sánchezek 1.100.000 Ukrainaren kasuan uste dut behin berriro ere esan behar dela Rusiak izugarrizko gehiegikeria egin zuela Ukraina inbadituz, eta hori ez datorrela bat nazioarteko zuzenbidearekin, beraz, lehenbailen Rusia Ukrainatik kanpora joan behar du. Lehenengo egunetik esan dugu, eta gaur ere, uste dut ez dela aukera galdu behar, hori esateko. Baina hori behin esan da, nik uste dut, armak bidaltzea ez da irten bidea. Horrek gerra eskalatzeko arriskua baino ez du eragiten, eta iritsi garen puntura iritsita, eta gainera esaten ari denean, ez, inkluso tropak eta bidaltzeko aukera, Macronek esan du tropa frantsesak bidaldi ditzazkela, eta baimenduko duela Ukrainako gobernua, zera, Frantziak emandako armak Errusiar lurraldean erabiltzen, hoiek hitz potoloak dira, eta sartzen ari gara gerra nuklear baten arriskuaren ertzean, ez? Beraz, nik uste dut, arma bidaltze eta eskalamendu horre guztiak horretara eramaten gaituela, eta arriskuak oso handiak direra. Palestinari dagokionez, nik uste dut, Europar Batasunak presio handiagoa egin beharko lukela Israelen bizkarraren gainean sarraski horrekin bukatzeko eta Palestinari irtenbide demokratiko bat emateko. Eta ez du egiten lehenik eta behin barne presioengatik, Alemaniaren presioa eta Estatu Batuen presioa bat. Aizu, Europa berdea, ekologia, zenbateraino garatu eta lagundu, ez da? Europatik, Europar Batasunetik, zenbateraino egin dugu aurrera? Atzera egiten ari garela ematen du, ez da? Ez dakit atzera, baina uste dut pizka blokeatuta gaudela, ez? Itun berdeak markatu egin zituen deskarbonizazio helburu batzuk, eta atera dira hotxak esaten hori moteldu egin behar dela. Deigarria da, adibidez nola nekazarien mobilizazioetan horrelako mezuak entzuten diren. Ni oso harrituta gelditu naiz, nire ustez nekazariek badituzte etxai handiak Europar politiketan, eta horiekin erabat ados nago, baina esango nuke, 2030 agenda ez dela nekazarien etxaia, aldiz, eta kezkatzen hau nahiko ultraeskuinaren mezua iruditzen zaidalako. Baina momentu honetan daukagun arrisku nagusietako bat da, transizio ekosoziala burutzeko, badakizu hori oso garestia dela, eta diru funtsa publiko handiak sartu egin behar direla, eta batzuek buruan dauzkaten murrizketa sozialekin, hori ezote den oso kolokan jarriko, ez? Hidrokarburoen, lobien, diskurtsoarekin bat eginez, eta bar. Hori da, datorren legealdian, mai gainen izango dugun arrisku oso potentea eta aurre egin beharko zaio. Lobien inguruan, galdetu nahi nizun, horrek bere xarma ere baduelako, ez da? Zuek bai, diputatuak zaudete bertan, baina zuen atzean lobiak, eta nola funtzionatzen duten, eta interesak, eta jakin badakit, zu bereziki batzorde batean zaudela lanean, teknologiaren batzordean, bai. Eta adimen artifizialaren inguruan nahiko lan egin duzula, ez da? Bi minutu besterik ez daukagu, bai. Bueno, hemendi bi iru... Lobiak milaka daude Bruselan, ez? Hemendi bi iru urtera, haizu, adimen artifizialaren kontua bai. Oso garatuta honen da. Eurodiputatu bat elkarrezketatu ordez, robot bat egongo da hemen. Eta kazetari, klon bat, bidaliko dugu. Eta kazetari bat egon ordez, beste robot bat, ez da? Hori da. Arrisko daukago, erabat deshumanizatzeko gure bizitzak, eta ez hori bakarrik, baizik eta, bueno, bakizu adimen artifizialeko tekniken erabilpenean arrisko etikoak oso handiak direla, hitz egiten ari da, arma automatizatu buruz. Hitz egiten, ez, ja, existitzen dira, Israelek besteak beste, saltzen ditu horrelako armak
eta gainera nola saltzen dituzte esaten hauek zera borroka gunean bertan guda gunean bertan testatutako armak dira, mugak, onak dira. Mugak ipintzea dagoeneko posible da. Mugak, nik uste dut baietz, arautu egin behar da sektore hori guztia. Europar batasunak behintzat egin du esfortzu bat hori egiteko, baino nagusitu diren irizpideak ez dira oso oso aurrerakoiak. Naiz eta itxuraz adibidez aurba automatikoei edo aurpegi errekonozimendu biometrikoari muga batzuk ezarri egin zaizkien, utzi egin dira zirrikitu batzuk egoera excepzionaletan erabilia alizateko, ez? Eta hori oso arriskutsua da, jendea sailkatzea bere aurpegi errekonozimenduaren arabera edo egitea alako Minority Report pelikulan ikusi genuen bezala, ez? Aurrikustea jendeak zer egingo duen dauzkan berari buruz dagoen informazioagatik, ez? Arrisku handiko teknologiak dira eta kontu zibile behar dugu, baina adibidez euskara ezin dugu teknologia hauen garapenetik ehat utzi. Zeren hortik at geldituko den guztiak, herriak, estatuak, hizkuntzak izugarri sufritu egingo dute eta guk prest egon behar dugu horrek dagoeneko markatzen duen momentu disruptiborako. Orain Errepublika koalizioko hautagai Berriozarko semea Fernando Barrena ongi joan dadila igandean nahi duzun arte ongi izan. Eskerrik asko, bazarra.